Jaurlaritzak urte politiko berrirako zer helburu nagusi dauzkan laburtu zuen lehendakariak, tartean zerbitzu publikoak hobetzea, gazteentzako lan aukerak zabaltzea eta hezkuntza legea onartzea. Irailaren 14an Eusko Legebiltzarrean politika orokorreko osoko bilkura egingo da eta gaiak sakonago lantzea espero dute. Azken 3 urteotan bizi izan ditugun krisiek ez digute bizitza erraztu. Kontrakoa egin dute. Baina aurrera egiten jarraitu dugu. Azken kurtsoan, horrela esaten da, orain hasten dugula azken kurtsoa, helburuak garbi ditugu eta horiek lortzeko gogoz lan egiten jarraituko dugu. Eten gabeko hobekuntza aplikatuz eta errealismoaren printzipiotik aldendu gabe. Onartze bidean dauden legeak hainbat dira eta hezkuntza legea da mahai gainean ozen atera dutena. Sindikatuek ere kezka azaldu dute legeak jasotzen dituen edukiekin, ela kasurako zeinak ardura berezia azaldu duen euskararen tratamenduarekin. Lab sindikatuak bere aldetik argi du eduki gatazkatzuen norabidea aldatu ezean protestara joko duela. Kezka berezia sortzen digu euskararen aferak ere, eztabaida asko zentratzen ari da hemen, eta guk oso argi daukagu lege honek dagoen bezala proiektuan jasotzen dena kontutan hartzen baldin badugu euskararen kaltetan izango dela. Eduki hoien sakontasuna administrazioari dagokio, eta administrazioak badaki eta hezkuntza sailak badaki. Honekin aurrera jarraitu behar dela, eta aurrera ez bada jarraitzen, mobilizatuko gala gainerako sindikatuekin. Beste sindikatuek baloratu beharko dute, ia dauden edukiak haientzat nahikoak diren ala ez. Momentuz, akordio bati edo aukera bati, arantzasun eduki genuen mai sindikal horri, ezezkoa esan zioten. Beste gai bateri helduta Lab sindikatuak salatu du Donostiako udalak salbuespeneko prozedura abiatu dela 2 zuzendari izendatzeko eta 2 hauei ez die euskara eskatuko zuzendari postuetarako. Bart gauean Graxi Etxebere Ortzizeko bake artisaua zendu da. Erizaina zen lanbidez, militante abertzalea izaeraz eta bakearen artisaua bokazioz 72 urterekin zendu da gaixotasun baten ondorioz. Eta kirolean, Kontxako bandera bada urteroko hitzordua askorentzat, gaur emakumezkoen traineruak lehiatuko dira Kontzako sailkapen estropadan, hurrengo 2 igandetarako plaza lortzeko. 18 traineru izango dira parte hartuko dutenak eta erlojupekoa 2 taldetan banatuta jokatuko da arratsaldeko 6etan. Gaur haizea ibiliko da eta olatu handiak emanda ez dauden arren, metro 2 ingurukoak izango dira askarrak. Honenak esan duenez ez dira estropada errazak izango. Kaixo, eguerdion, Miramar Jauregian izan da Eusko Jaurlaritzaren urte politikoaren hasiera ekitaldia, hau izango da legealdiko azken urtea eta arreta autogobernuan jarri du Inigo Urkullu lehendakariak. Bien bitartean onartze bidean dauden legeak hainbat dira eta hezkuntza legea da mahai gainean ozen atera dutena. Eusko Jaurlaritzak urte politikoari hasiera emateko ekitaldia egin du Donostiako Miramar Jauregian. Legealdiko azken urtea izango da eta Inigo Urkullu lehendakariak autogobernua sakontzean jarri du arreta. Estatu eredu berri bat sortzea ari naiz. Gaur egungo errealitateari erantzun egoki eta justuago bat emango diona.
Ez dugu ahaztu behar, Euskadin badela gehiengo zabal bat autogobernu gehiago eta hobea lortzearen aldekoa. Ikasturte hasiera honekin azken txanpan sartu da Eusko Jaurlaritzaren legegintzaldia. Beranduenez, 2024ko uztailean izango dira Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak. Azken legealdia pandemiak baldintzatu du erabat eta hartzerako alderdiak buru-belarri sartu dira hauteskunde aroan. Lehenik udal eta foru hauteskundeak iritsi ziren maiatzaren 28an eta Espainiako gortetarako deialdia ondoren uztailaren 23an. Kontua da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrentzat garrantzitsuak diren zenbait lege onartzeke daudela oraindik. Epeak estutzen hasi dira eta hilabete gutxian jarduera politiko bizia egon beharko da legebiltzarrean, baldin eta lege horietako batzuk onartuko badituzte. Gainera datorren urteko hauteskunde kanpainarako kontakizunak egituratzeko oztopo edo akuilu bihurtuko dira lege horiei begira erabakitakoak, eduki garrantzitsuak arautuko baitituzte, hezkuntza legetik hasita. Beharrezkoa litzatekeela behin hezkuntza lege asmo batetaz eztabaidatzen hasi egin garelarik eta hezkuntza itun bat dugularik eta urteetarako baliagarria izan daiteken itun bat ere dugularik, nik uste dut komenigarria izango litzatekeela hezkuntza lege propio bat izan izatea. Jaurlaritzaren alde jeltzaleak arazo nabarmenak ditu bere bazkide PSerekin, eduki hori dela eta besteak beste aurrerantzean euskarak hezkuntzan izango duen presentziak kezkatzen du PSE, hizkuntza ereduak alegia. Euskal Herria Bildu eta EAJ prest azaldu dira ordean lege hori aurrera ateratzeko euskal gizartearentzat eta euskararen geroarentzat funtsezkotzat jotzen baitute. Horrenbestez, ezin da baztertu hezkuntza legea 2024ko bigarren erdian abiatzekoa den legegintzaldira atzeratzea, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuaren baikortasuna gora bera. Hezkuntza legea azkain memora demokratikoaren legea ere zain dagoen gai garrantzitsua da. Izan ere aurre proiektua idatzita dago eta gobernu kontseiluak onartu du. EH Bilduk ekarpen handia egin dio lege proiektuari eta adostu du gobernua osatzen duten bi alderdiekin legea babestea. Lege honen bidez, 36ko gerran eta frankismo garaian izandako giza eskubideak urraketak ikertuko dituzte zientzialariek. Nafarroan UPN zer esana ematen ari da eta egun hauetan izan ere Navarra suma izandako garaian, hau da UPN eta PP elkarrekin eskuti joan ziren garaian, araudia utzi zuen Iazko San Ferminen Gaztelu plazan eta Labriteko maldan jarri zituzten 10 barratan. Orain Nafarroako auzitegiek EH Bilduren helegitea onartu du eta ebazpen irmoa eman du. Araudia utzi zuten barra horiek. Navarra sumak araudia hautsi zuen 2022ko San Ferminetan. Duela urtebete eta oposizioko udal taldeek eta herritarrek publikoki salatu zutenez, garai hartako Navarra sumaren, oraingo UPN eta PPren proiektu izarra izan zen Iazko San Ferminetan. Proiektua hainbat barra ezartzean zetzan, bai Gaztelu plazan, baita Labriteko maldan ere. Orduko alkate Enrique Maiak Gaztelu plazaren erdian baimendu zituen ostalaritzako 10 barra polemikoak. Barra hauek lehia askea urratu zuten inolako justifikaziorik gabe. Gaztelu plazako eta Labriteko jeitxierako ostalaritza establezimenduetara mugatu zirelako. Eta baita hondakinen legeari buruzko araudia bete ez zutelako ere. Edateko urnaikorik ez zutelako eta edalontzi berrerabilgarriak ez zituztelako. Halaxe batzi du Nafarroako administrazio auzitegiak. Duela urtebeteko jaietako Navarra sumaren proiektu polemikoak, susmoak sortu zituen hasieratik. Eta EH Bildu bezalako taldeek Joseba Siron bozeramailearen eskutik auzitara jo zuten azkenean. Orain, urtebete geroago, Nafarroako administrazio auzitegiak arrazoia eman dio instalazio horiek hainbat arau urratu zituztelako.
Bada UPNekin bestelako nahastea izan ere, UPNren barne krisia areagotu eginda, lehendakari ohiak salatu baitu alderdiaren estrategia okerra izan dela azken urteetan. UPN alderdiko presidente ohiak Miguel Sanzek Nafarroako egunkari batean egindako adierazpenek piztu dute krisia eta alderdian barne hausnarketa beharra adierazi du. Miguel Sanz, Nafarroako presidente ohiak, trumoien kutxa ireki du eta UPNeko espartzari kritika gogorrak egin dizkio. Miguel Sanz, UPNeko eta Foru Gobernoko presidente ohiak, UPNek jarraitutako estrategiarekin ezin egona nabari dela eta autokritika egin behar dela adierazi du. Sanzen erranetan, estrategia akatsa egin du UPNek, PPek elkarrekin joateko egin zien kontraproposamena ez onartzeagatik. Hausturak, bozken banaketa ekarri du hauteskunde orokorretan eta senatuan ere. Sanzena buruz, UPNek elkartze lanetan paratu behar du fokoa gobernura iristeko helburua lortzeko. Gizartera zabaldu eta kritika politikoekin irmoagoak izan. Esparzak foru hauteskundeetan UPNeran hautagai ez izateko erabakia hartu du. Baina Sanzen ustez, erabaki horrek ez du erran nahi zuzendaritza aldatu behar denik. Alderdi eskuindarrak, krisi txipia pairatzen duen aldiro, talde barruko zenbait lagunek, Miguel Sanzek berriro har dezala iradokitzen dute. Naiz eta honek bere zikloa eta garaia amaitutzat eman. Errandu gainera, UPNeri Unidad Alavesa bezala, partidu hau desagertzea ez ditzaiokela gustatuko. Javier Esparza, Miguel Sanzi, medio berdinean erantzun dio, mindua sentitu dela eta adierazpen horiek injustuak eta mingarriak izan direla. Araban aldiz Jaurlaritza ez dago ados Errioxako kontseiluak mahatsbilketarako jarritako epearekin. Kontseilua joan den astean iragarri zuen erabako Errioxako mahastizainek irailaren 6 arte izango dutela gehiegizko mahatz kopurua botatzeko epea. Eusko Jaurlaritza horren inguruan azaldua eta Bitor Oroz sailburuak adierazi duenez, mahastizainen haserrea ulertzen du, azpimarratu du, mahatsbilketa berriz aurreratuko denez, epea jartzea zailtasunak sortzea dela. Errioxako jatorri deitura kalifikatuaren kontseilu arautzaileak pasaden astean iragarri zuen 14 eguneko epea izango zutela Arabako Errioxako mahastizainek gehiegizko mahatz kopurua botatzeko, hau da, irailaren 6 arte. Mahastizainek agindua jaso dute eta euren haserrea zabaldu da. Izan ere salatzen dute aginduak oso berandu iritsi direla eta bestalde ez dela egoera egokiena epeak jartzeko. Eusko Jaurlaritzak bat egin du mahastizaienen argudioekin eta azpimarratu duenez zabaldu den haserrea ulertzen du. Bitor Orozek nekazaritza saileko sailburuak adierazi du aurten urte zaila izan dela nekazari eta mahastizainentzat eta epea jartzeak zailtasunak sor ditzakeela. Recibir tan tarde, incluso hay algunas bodegas que ya han empezado a vendimiar, porque también tiene adelantada la vendimia de este año. Entonces, todo eso hace que realmente haya un enfado que es totalmente justificado. Hala ere ez dago neurriaren aurka, izan ere Orozek azpimarratu du beharrezkoa dela kontrolatzeko sistema bat izatea, ardoaren kalitatea bermatzeko. Azaldu duenez, agindua helarazteko modua ez da egokiena izan, baina horrelako neurriak ezinbestekoak dira. Bestalde, Uaga elkartea beste elkarteekin hitz egiten ari da, gutun bateratua osatzeko. Gara hitz egiten beste elkarte batzuekin eta sinatzeko asmoa da, azkenean egin duten erabakia berandu egin dute, ez dute egin kalitatea bermatzeko. Uagak salatu du aginduak oso berandu iritsi direla eta mahastizainek soilik 14 eguneko epea izango dutela. Beste alde batetik azpimarratu du orain ez dela momentu egokiena erabakia hartzeko. Izan ere elkarteak dio gainkostua ekarri dezakeela. Nazioartera jauzi 25 urteko kartzela zigorra ezarri diete 7 militar erretiraturi Victor Jara hiltzeagatik. Txileko justiziak herrialdeko diktaduraren krimenik simbolikoenetako bat zigortu du sententzia irmo batekin. Jara bere herrialdeko eta Latinoamerikako kantagintza
berriaren ikonoa da eta alderdi komunistako militantea zen, eta honek Salvador Allende gidatu zuen eskerreko gobernuarekin kolaboratu zuen. Autopsiak erakutsi zuen jarak 56 hezur haustura zituela eta 54 bala tiro jaso zituela hil zutenean. Gurera itzulita LAB sindikatuak salatu du Donostiako udalak salbuespenezko prozedurak abiatu dituela 2 zuzendari izendatzeko eta 2 hauei ez die euskara eskaratuko zuzendari postuetarako. Izan ere salbuespen egoeratan badago legeztatuta udal langilea ez den norbaiti ematen lanpostua eta kasu hauetan funtzionarioak bete behar dituzten baldintzak bertan behera geratzen dira. Aurrez aipatu bezala, Graxi Etxebere Hortzizeko bake artisaua zendu da. Erizaina zen lanbidez, militante abertzalea izaeraz eta bakearen artisaua bokazioz. 72 urterekin zendu da eta gaixotasun baten ondorioz izan da. Laguntzen badut, eta zuk egiten baduzu, orduan bai, guk handi bat egin dezakegura. Bate doluik eta usteot militante bakotxak engaiatu behar duela guai, bururaino ere maiten bakotxak egiten alduela eginez, prozeso hau bururaino. Urratxak egin behar dira eta guai militantiak behar du engaiatu, behar dira azkeneko pausok eman, behar askiko media guai eta kalapita eta gaineateko, guai behar da bake prozeso hori bururaino eman, hortan da gure gakoa. Eskolegiak behar du atzera bide bat, pauso importantek emanak dira eta behar da hortan segitu. Gai helduko diegu neurri gabe hasten ari zen inflazioa arintzeko irtenbide gisa aurkeztu zuten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldunek deflatazioa. Hau da, errenta zergaren taulak egokitu egin zituzten KPI kontsumorako presioen indizearen igoera. 3 aldundiek 2% deflatatu zituzten errenta zergaren taulak, baina azpiko inflazioak goitik segitzen du oraindik. Neurri gabe hasten ari zen inflazioa arintzeko irtenbide gisa aurkeztu zuten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek deflatazioa.
Hau da, errenta zergaren taulak egokitu egiten zituzten KPIaren igoerara. Hiru aldundiek ehuneko 2 deflatatu zituzten errenta zergaren taulak, baina azpiko inflazioak goitik segitzen du oraindik. Izan ere, KPI aurreratua ehuneko 2,6raino igo da bustuan eta azpiko inflazioa ehuneko 6,1era jaitsi da. Aldundiek hartutako neurriak gutxi eragin du zerga bilketan, zergaren ekarpena ehuneko 8,1 handitu baita. Joan den urtean, deflatazioak ez zuen inflazio osoa estali. Urteko bataz bestekotik gertu geratu zen arren. Inflazioak goian jarraitzen du eta are handiagoa da azpiko inflazioarekiko aldea. Hau da, energiaren eta landu gabeko elikagaien prezioen gora berak kontuan hartzen ez dituen adierazlearekiko aldea. Joan den hilabatean, ehuneko 6,4an kokatu baitzen tasa. Eta hor dago gakoetako bat, erakundek adierazle hori hartu baitzuten oinarritzat, errenta zergak zenbat deflatatu erabakitzeko. Azpiko inflazioaren bilakaera da, hain zuzen ere, neurriaren eraginkortasuna auzitan jar dezakeen argudiotako bat. Neurriaren eragina zalantzan jar dezakeen beste argudio bat baina, zerga bilketa da. Izan ere, prezioen garestitzeak eta lan merkatuaren bolada onak bultzatuta, uste baino diru gehiago ari baita sartzen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ogasunen kutxetan. Eta marka guztiak hausteko bidean da bilketa bigarren urtez jarraian. Bada, zerga sistemaren inguruko eztabaida mai gainean egongo da kurtso berrian. Eztabaida horri sarri uko egin badiotere, zerga sistemaz hausnartzeko konpromisoa agertu zuten EAJak eta PSek urte hasieran. Bosen osterako utzi zituzten lanak. Hala batzar nagusiak eta aldundiak eratuta, ikusteke dago noizta nola aurrera eramango dituzten asmo horiek. Eta Madrilgo gobernuak energia enpresei eta bankuei ezarritako aldi baterako zergak aurten 2.900 milioi euro bilduko dituela aurreikusten da. Madrilgo gobernuak jarri zien aldi baterako energia konpainia eta bankuei mozkinen gaineko zerga. Eta zerga horrek 2.900 milioi euro inguru bilduko ditu aurten. Zergaren bigarren ordainketa epea irailean izango da, tartean EH Bilduk iraunkor bihurtzea eskatzen du. Bilketaren aurreikuspenaren arabera, energia enpresa handiek 1.700 milioi euro eta finantzarakundeek 1.000 milioi utziko dituzte kutxa publikoetan. 2024an Jaurlaritzak prestazioen emaitzak eta aparteko bi zerga horiei izaera iraunkorra ematea komeni den ebaluatuko du. EH Bilduk eta beste indar batzuek eskatzen duten bezala. Ingurumenean, abuztuaren 16 geroztik, osteoporosis mikroalga toxikoaren kontzentrazioek gainditu egiten dute ANSES agentziak zehaztutako zaintza maila. Lapurdiko kostaldeko 5 hondartzatan egin dira analiziak, astean 3 eta alga horiek zaintzeko eta ateratzeko prozesuak ere egin dira. Arnastea da intoxikazio bide nagusia eta nahikoa da itsasotik metro batzuetara egotea kutsatzeko. Hain zuzen ere, ekainean 900 pertsona kutsatu ziren Euskal Kostaldean. Abuztuaren 16az geroztik ostreopsis mikroalga toxikoaren kontzentrazioek gainditu egin dute ANSES agentziak zehaztutako zaintza maila. Lapurdiko kostaldeko 5 hondartzatan egin dira analiziak astean 3 eta alga horiek zaintzeko eta ateratzeko prozesuak ere egin dira Hendaian, Donibane Loizunen, Getarian, Bidarten eta Biarritzen. Arnastea da intoxikazio bide nagusia eta nahikoa da itsasotik metro batzuetara egotea kutsatzeko. Hain zuzen ere, ekainean 900 pertsona kutsatu ziren Euskal Kostaldean. Hendaian, bigarren mailako zaintzan egon da, hau da, litro bakoitzeko 1000 eta 10.000 zelula arteko kontzentrazioarekin. Zenitzen, Erromardiek eta Portu Zaharrak 30.000 zelula gainditu dituzte erregularki litro bakoitzeko. Horrez gain, abuztuaren 25ean Donibane Loitzuneko hondartza ixtea erabaki zuten bakterio batek eragindako uraren kalitatearen degradazioagatik. Sintoma asko eragiten ditu ostreopsis mikroalgak, ez dula, estarriko mina, sudurretik eta begietatik urri zuriak, sudurreko odol jarioa, arnas eragozpenak, sukarrak, dardarak, giharretako mina eta buruko mina besteak beste. Sintomen kopuruak eta iraupenak gora egin dezakete pertsona zaugarrienen kasuan.
Agintariek diote alerta egoeran gomendagarria dela pertsona zaurgarriak ez bainatzea edo itsasertzera ez joatea eta hondartzatik itzultzean dutxatzea gomendatzen da. Zientzalariek ohartarazi dute kutsadura osasun mentaleko arazoak areagotzen dituela. Londresko King's College landutako ikerketa batean arabera kutsadurarekiko esposizio handiak areagotu egiten du buruko osasun baliabideen erabilera. 27% aurrez diagnostikorik ez duten pertsonen kasuetan eta 38% dementzia dutenen kasuetan. Kutsadura areagotzen ari da munduan. Hainbat eta hainbat arazoren artean desafiatzaile dugu berotze globalaren eragiletako bat delarik. Nazio Batuen erakundeak dioenez, kutsadura da mehatxu global handiena eta uste du urtero 7 milioi heriotza goiztiar eragiten dituela mundu osoan. Zientzialarien arabera nitrogeno dioxidoa eta partikula esekiak dira agente patogeno nagusiak. Eguneroko trafikoak, fabrikak edo etxeko jarduerak eragiten dituzte besteak beste. Argi dago atmosferaren kutsadurak gizakien osasunan kalte egiten duela, baina buruko osasunean ere baldu eraginek. Bada horixe bere ikertu dute Londresko King's Collegeen, kutsadurak osasun mentalan zenbaterainoko eragina duen. Dementziaz diagnostikatutako 5.000 pertsona baino gehiagoren portaerak ikertu dituzte 9 urte luzez, poluzio maila handia dagoen inguruan bizi direnenak. Ikerketa horren arabera justu kutsaduraren esposizio handiak osasun zerbitzuen erabilera areagotzen du, bereziki dementzia arazoak dituzten pertsonengan, eta behar medikoa sortzen du. Diagnostikorik gabeko pertsonen beharra 27% igotzen da, eta dementzia dutenen artean 28%. Testuinguru horretan adi ibili beharko gara. Izan ere munduko osasun erakundeak gomendatutako batez besteko kutsadura mailen gainetik daude hirigune handi asko, kasurako Milan edo Madril. Errekalehor auzoak irailaren 29an eta 30an 10. urte aurrena ospatuko du. Egitarau zabala antolatu dute kontzertuz betea. Hala Bedik Gasteizko gaztetxeak Errekalehorrek auzolana pilotalekuak eta sumendi espazioak mende aurren bateratua ospatuko dute, aurten 100 urte bakarrik ezin da lelopean. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte.